Grabatzen ari garen unean gaueko 10 eta 14 minutu diren honetan, gaur Tolosako Beotibarren, Egigurenek eta Zubizarreta jokatu duten lauterdiko promozio txapelketako finalaren analisi egingo dugu. Garaipena eta txapela bera Zubizarretarentzat izan dira 22 eta 21 irabazi baitio Azpeitiarrari. Gogoratuko dugu bi hauen txapelketako ibilbidea zein izan den pixka bat. Biei ala biei elkarrekin, egokitu zitzaien sailkapen fasean jokatzea, eta baten kasuan, kasu honetan Egigurenen gorriaren kasuan, lehen norgehiagoka amatari 22 eta 13 irabazi zion, bigarrenean gaur aurkari izan duen Zubizarretaren aurka Amezketan 22 eta 7 galdu zuen, eta azken norgehiagoka erraz irabazi zion Alberdiri 22 eta 11. Final erdietan Espositoren aurka jokatzea egokitu zitzaion eta 22 eta 21 irabazi zion Espositori eta gaur finalera iritsi da. Aldiz, Zubizarretak multzo berea baina nahiko bestelako bidea izan du. Lehen norgehiagoka 22 eta 14 irabazi zion Alberdiria Oizen, bigarrena esan dugun bezala Egigureni 22 eta 7 Amezketan eta hirugarrena Tafaian 22 eta 8 irabazi zion Matari. Final erdietan berriz Unai Alberdi izan zuen aurkari eta honek ere gorriak ikusi behar izan zituen, izan ere 22 eta 19 irabazi zion Azpeitiarrari. Gaurkoan beraz, Tolosako Beotibarren izan dira berriro ere elkarren aurka, eta esan dugun gauza bat eta gakoetako bat izan da, Egigurenek hasiera ona egin beharra zeukala, Zubizarreta bagenekien zenolako unean zetorren, ikeragarri jokatu du txapelketa osoan zehar, horrez gain sekulako defentsa erakutsi du norgehiagoketan ez zuen ematen, nekatua zegoenaren itxura ere, ia esan sekulako fisikoa, beldurgarria erakutsi du Zubizarretak txapelketa osoan zehar, eta gaurkoan ere alaxe izan da, hasieratik asko sakatu du, oso erabaki hortasun handiarekin joan da, nabari da konfiantza zegoela ere, eta azpi-azpitikan sakatu eta errematearen bila joan da Irai Zubizarreta. Eta horren ondorioz, beno, 10 eta 2 aurreratu, 8 eta 2 barkatu aurreratu da Iraitz, baina hortikan aurrera Egigurenek atxeden aldia eskatu du, eta pixkanaka-pixkanaka hurbiltzen joan da. Esan dugu lehen zati horretan Irai Zubizarretak erabaki hortasun handiarekin jokatu duela, gero Julen Egigurenek ere sakearekin asmatu du eta tanto eder batzuk egin eta hor pixka bat norgehiagokan bizirik edo mantendu da. Eta 12 eta 8 ipini da Iraitz Zubizarreta aurretik. Gerora ordea, Julen Egigureni ez dakit itxu batek edo begiratua izango dion, baina tanto batera jarri da. Bi aldiz, hemen jada Zubizarreta pixka bat urduritzen ere hasia zen, normala da, final bada, tentsio handia dago, eta hemen pixka baia Zubizarreta urduri jartzen hasia zen, sakeak ere zituen hain onak egiten, piloteoan ere pilota erraz asko utzi dizkio Egigureni, batzuetan abiadura handiri gabe, beste batzuetan ezin asmatuz, eta hori Egigurenek bikain baliatu, baina bi aldiz, tanto bakarrera jarri denean Zubizarretari aurre hartzeko, bitan pilota txapara joan zaio. Lehenengoan Zubizarretak berriro ere abaia hartu du gorantza, eta jada puntu batean bazirudien 20 eta 18ko horretan edo jada Zubizarretak irabazi egingo zuela, ez? Izan ere Egigurenek hainbeste aukera izan ditu norgehiagoka berdintzeko, baina hain justu ere une horretan, ez? Behar zen une horretan eta Zubizarretariare presio gehiago sartu ziezaioken une horretan asmatu ez duenez, Zubizarretak hor katu batek baino bizitza gehiago izan ditu, eta azkenerako esan dugun bezala 20 ere jarri dira, 20 azkenerako hor berdindu du Egigurenek. Ba, eta azken tantoa, benetan tanto kaskarra izan da, biak ala biak oso nekatuak, oso tensionatuak, eta azkenerako Iraitz Zubizarretak, ataundarrak eraman du promozioko lauterdiko txapelketa Egigurenek hirugarrenean ere ezin izan du, hiru final jada jogatua ditu lauterdian Azpeitiarrak, hirurak galdu, benetan pena ikeragarria, baina
pozgarria baita ere, Irai Zubizarretak bere bigarren final honetan txapela eskuratu duela aurretik Bakaikoaren aurka jokatua zuen beste final bat Altsasun pandemia garaian, eta gaurkoan arantza hori ateratzeko beta izan du, eta 22 eta 21 irabazi dio Igureni esan dugun bezala. Argiak eta itzalak izan dituen norgehiagoka batean, batez ere Zubizarretak hasieran asko asmatu du, gero Eiguren ere hasi da, eta Eiguren benetan hor gaurkoan erakutsi du Eigurenek ze pilotari lehiakorra den, ze nolako pilotaria den, eta edozein momentutan edozein txapel irabazteko gai dela. Pilotaria baita, partidei ez die inoiz muzin egiten gaizki badoaz ere, eta benetan zoriontzekoa baita ere Julen Eigurenen txapelketa, eta zorionak noski Iraitz Zubizarretari. Hauxe beraz, esan beharreko guztia hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan agur.